Bat, bi, iru, lau. Nahiko trake txonekin, a ber, berriro, Nik usteet makilekin gaizki, ez dakit da hon zerbait, ez dakit, berrientzako makil berezien batzuko. Ni usteet txistorakin hobeto moldatuko naizela. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, lau. Hauekin bai, Bueno, horrekin hobeto, ez? Hauekin, txistorrakin moldatzen hauk, Baina bateria joteko bai. Hauei ez diok egurrazko eman, Horiek estrenatzeko dut. Estrenatzeko? Zenbat irautegi hauek? Bueno, bastante. Lehen gaztetan gutxiago. Gutxiago, berrindit eituan, no? Oraina, bueno, kontzertu pare bat, iru... Bai, Baina kaskau ingoituke bai ez da, Bai, azkenean, gurra denez, eta platuekin eta kantua ematen da aztatzen ez ozunean baita ere, gaizki eman dagoenean golpea, joitzen dio. Eta xua betzea deriltzen, Bueno, Xabi Aldaz, ongi etorri, azteko eta behin, placer bat, etorri makilakin eta txistorra eta guzti. Basekia eta hau hire ogibidea ekela, baina bestia txistorrak itia, ez da? Baita ere, etxean, hori ja, bi generazio ez, aita hasi zen, txistorrak egiten, dora naia jarritzen dago eta ni pixka laguntzen ez. Ondo zio. Etxeko lan egiten baita ere. Bikain. Eta kaotiko, zenbat urte jarraitu gerrezue? Etxe gainea puri-purian, da zenbat kontzertu eman dituzue ja? Zenbat esan dezake, pilo bat ez, eundaka. 25 urte ja, bete berri, ja zarragoak, baina gogoekin ez, oindik. Gauza da, denbora horrela duela eta bai dela nekea ez, azkenean beste biratzea da, baina gure lana da eta gure pasioa ez, eta pasio hori dirauen bitartean aurrera ez, orduan bukar arte. Eskerrik asko itezuena gatikan, goxatu erazte gatikan guten hoi, eta gaur ingo deuna da, errez eta erra, txerriki mordo batekin, pure patata, gero arautza pregitua, eta hoi gutxi balitz piperrak eba ingoitugu. Eta aldi berian, goxatu. Bat, bi, tan, osagaia zuentzako. Bueno, lagunak, txerriki parmentierra ingo deu, arrautza pregitu eta piperrakin esan deun bezala. Eta hortako, hemen dazkago zaila haue guztiak. Ingo deuna da, lehendabizi, tipula goxatzen jarri, eta bertan txerriki guzti sartuko ditugu. Txistorra, irugilarra, olkila, lukainka, eta hori dana ingo deuna da, azalak endu, eta txitxiki moduan goxatu. Dena astu. Gero zein ingo deu, pure patata behar bat, hemen dazkau patatak, gurina, esnia, eta gazta. Pure patatantzako erabiliko dugu gurina eta esnia, pure patata behar batin, eta gero, ontzi baten jarriko deu, barrun jarriko deu, txerriki guztiak, tipulakin, pure patata jarriko zeu gainean, eta bukatzeko gazta raiatuko jau, eta labian erreko jau. Oso ondo. Eta hoi gutxi baliz, gero laguntuko zio, arrautza prejituakin, eta ingo dure bai, tipulina goxatu, lapikuan, bertan bota piperrak, goxatzen jarraitu, perexil pixka bota, arginen ikutu emateko, eta platera datu ingo dugu. Bueno, eta hoi esan da lanian jarri da. Harina, oida, aztelen bateatzeko ondo. Bueno, hemen, ingo duguna da, patatak eusten jarri, eta bestalde, behitu, tipulina hau, txikitu. Vale? Sustarra eta txortenak kendu, lehendabiziko kendu, eta txikila bai. Oso txikila ere ez, baina bai, nahiko txikila. Vale? Eta nik jungun hau txerriki garbitzen. Vale? Venga, ekin horrei, hemen labanak, nahizuna hartu ondila o txikila, hobeto moldatzen zeana. Beti ondillakin. Ondo. Bueno, 25 urteia, ez da? Gautikokin. Nola pasatzean denbora, ez da? Gehiei, azkarregi batzutan. Azkarregi batzutan, bai. Gero, kontuatzen za, gauz asko egin dituzela. Eta bizipen pilo bat, ez? Onak, osonak, batzuk ez hain onak. Baina, 25 urte, atoa hostia pasa dira, bai. Hori konturatu geha, konturatuta gabe,
eman du denbora guzti hau, ez? Baina, bueno, pozik, zu baite duzun gehien egiten duzunean, ba, orduan, ba, hori la hostia, ez? Hauanik eta azkarro pasatzea, ez da? Hori da. Ba, esate, bai, amorrara zita eta triste pasatzen bazu motelo pasatzea eta azkar pasatzen base egu seinale ona. Hori da. Ez da? Bueno, eta lehengo urten, 2025-en, diskatea ezue, kantu mitiko guztiekin, ez da? Hoize, jute zinaten diska berriakin da jendia kanta berriak eskatzen, ez da? Azkenean... Guen ikusiko zue, ze kanta jarriko ditugu. Ez estu nahiz, na, hostia. Etxia kuido ikan, etxe, hau paretik enduko jau, eta listo. Bota. Ba, gauza da, azkenean, ba, beti abesti mitikoak, ez? Ba, gehien entzun direnak gure hasiera batean izan ziren, ba, gehien eman zigutenak, kontzertuetarako, eta horla, eta gure, ba, fama edo movida hori, ba, gehien lagundu zigutenak, ez? Gero ja martxartze duzunean, ba, ezberdina da. Baina, bai, egia da, rekuperatori honetan badagola gehien bat, lehengo diskak eta hola, eta, bueno, gero, ba, diska bakoitzetik. Osea, azkenian, Xabi, zenbat diska egon dira? 10, 11, o zenbat dituzue? Ba, ez dakit, ziurra. Eta zein izan... 10 eta gero zuzeneko pare bat daukagula. Vale. Eta arrakastatxuenak zein izan dituen? Aurrenengo 2 diska, 3 diska horietakoak, edo geho ere bai bat zaudek, ezta? A ber, dena dute bere gauza, ez? Eta bere xarma, eta bere jendeak bere gusto dituen diska berriak, baina bai egia da, lehenengo biak izan zirena, ez, ba, gehien impulsatzen dizuten diskak, orduan, ba, horiek esker, ba, hor gaude, ez, nik esan dezaket. Azkenean kaotiko, ba, bizi izan dugu transizio bat, ba, digitala eta analogikoaren bitartez, ez, orduan, garai batean diska saltzen ziren, hasi ginenean, orain ja ez, Horin dena streaming bidez doa, eta orduan ba, ezberdina da, ez? Baina lehenengo diskak ba, salmenta jartzen zirenean, ba, zuten kriston tiroia, orain ja entzuten direna ba, ezberdina da, internetez bidez, eta gauza golak, orduan... Desberdina da, eta diskak iteko garaian da lehenot diska saltzen ziren, bueno, lehen bai egite zituen diskeo piratak eta kopiatu eta olakoak, ez da? Baina lehenot dirua gehiago itezan diska saltzen, oain disken sare sozialak ez? Beste plataforma horietan eta ere bai dirua lortzea, o ez da inerresa? Ba, gu sekula ez gaizen talde bat, ez saldutugula eundaka milaka disko, ez saldu ditugu, ba, Euskal Herrian, Espainia aldean pixka bat. Eta ez da diruketa handia, baina bai erazten zen dula, diru pixka bat, ez? Azkenean gu bateratzen gu dirua da kontzertuetatik. Osa, gehiago bizi zinaten kontzertuetatik, bai, eta orain, ba, streaming bidez, da horako goza, ba, bai mugitzen direla gehiago, baina ez da erokeri bat, ez? Hortarako behar dituzu, ba, milaka reproduzio eta egunero edo hilabetero, ba hori, pilo bat, ez? Baina, bueno, ez gala kexatzen, ez? Azkenean gu kontzertuak ematez bizi gara eta gehien gustatzen zaiguna kontzertuak ematea da baita ere. Bikain, holtza gaina egote zetena, hor gozatzen zu gehiena. Hori da. Bueno, eta diskan izena, Ixa bost, o bueno, XX5, nola ditze jo zuek? Bai, XX bost, ez? Ixa edo, bueno, azkenean izan da pixka bat joku hori, ez? Hitz joku hori, ba... 25 urte hurrena, eta ez pixka bat romantiko gelditzeko, ez? Ba, tipiko hor, ez izateko betiko, ez? Edo 25 bakia, edo XXV jarriko balitz bezala, ba, jarrituko nuen nola bosta eta erroman zen hasia, eta, bueno, pixka bat tontakeri hori, ez? Baina, bueno, gustoko genuen momentu horretan, eta aurrera, ez? Bikain, eta bertan, zenbat kantu topatuko ditugu? Ba, 25 abesti, bale? Egin genuen pixka bat... potentia, ez da? Bai, egin genuen historia zen, ba, 25 abesti, 25 kontzertu hola aurkezpen, azkenean gehiago izan dira, ez? Azkenean izan da, la hostia. Baina, bai, egin ditu, ba, bilduma batean sartu, ba, gehien gustatzen zaigun abestiak, eta gure publikoari gehien gustatzen zaigun abestiak baita, eh? Gero ere, abesti arraroren bat, ez dugula sekula zuzenean jo baita dago, pixka bat hola generiko denetatik, ez? Esan dezakegu. Eta erresa izan deko hori aukeratzia, o ez da beda asko zuen artean zein zartu. Zatik, bai, askotan ez tek berdina, o zuei gustatzen zaizuen abesti bat, o gehien entzun dana, ez da? Azkenean gehien entzun dana, igual... Hori oso ezberdina da, azkenean, ez, ni gustoko ditut abesti batzuk, jendea beste batzuk agian, gero taldekidea bere beste batzuk ezberdinak, eta ez da bat ere erreza izan, ze, gara, 10 diska dukita, gutxo gara bera 140 abesti, 150 abesti, eta hortik 25 aukeratzea, ba ez da lan erresa izan, ez, azkenean pixka bat egin genuen, ba, demokratikoki bozkaketa bat egin, ez, lokalean, eta hortik, ba, jun deskartatzen batzu, beste batzu sortzen, eta gero, ba, azkenean, ba, hori.
Gehatu zaizu baten bat, zuri asko gustatzen zaizuna eta kanpoan gehatu ala? Bai, netzako batzuk gelditu dira. Bai, Bai, ni naiz. Orduan bigarren diska bat etorrikoek? Esperatzu, bai, ez. Igual 50 urte goa, ez? Baina 50 urte o 55, igual agian, bai, ez? Eta kantu hauek garatzeko edo berjotzeko garaian, ze izan dira, guandela 20 urte eta 25 urte eta jotze zenituen bezala, oikutu berrien bat sartu diozue berruan, edo berdin-berdin izan dira? Bai, geratu dena izan da, ez, gure esentzia hor dago, abestiak ez ditugu apenas estrukturak aldatu, baina bai altuguna soinua, ez? Dela 25 urteko soinua eta horrengoa ezberdina daukagu, zuzenekotan naiz eta estudioan, eta orduan bilatu dugu pareko izatea gure gautiko 2025-26 garren urte honetan, eta 2000 urtekoa, ez? Orduan, pixka bat zentzu hartu dugu horretan, ez? Lehundu etzea tein, ez da? Lehundu ez. Zaten bezala ardera zala abejez biruela, ez? Abejez biruela, bale, ondo ziok. Bueno, hemen txe, gaituk, tipulina martxan jarri deu, jarri duna patata martxan, eta hemen hain txitxikiak txukuntzen, baina ingo deuna lehen da bizi erreportai bat ikustea jungo gea. Perfecto. Zehazki jungo gea, bite gastropafea, errente jandao, eta ikusiko zuen zerrezeta eharrain duen. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, zer moduz gaur? Bitera etorri gara, errentegira, biteri kalera. Ezautu nahi duzu? Etorri! Bite zabaldu genuen 2025ko apirilan, justo bixigarri irekitan dikan urtebetera. Eta, bueno, sekulako harrere izan zuen, kalea bete-beteta, txaranga bat ekarri genuen malenetan bezala. Piskat, gorazteko lehen biteri kalea zena, ez? Beti goratz esaten ziguten gurasoek eta beste generaziokoek hau festa bat zela, pues hori zen gure intentzioa, ez? Egun horretan festat izatea. Eta, bueno, bite kontzeptu hori da, basikoki, azkenien da elkartzeko leku bat. Proiektu birekitzea, plantatu genuen izan zen, nola desberdindu dezakegu bixigarritik, ez? Pues, bueno, eta biteren kasuan, eskuei ematen digu protagonismoa. Egia daudela bere, beste platerrak, katxopoak, saieskia eta janditezkenak labana eta zerrezkin, baina eskuek protagonismoa hartze dute. Eta gero kontekstu eta ezberdina da. Bixigarri gehiago da esperientzia gastronomiko bat, eta biteren kasuan da topatzeko leku bat. Eta horregatik, pues, bueno, gastropa kontzertuen barnean, gastro zatekan azkenian kalidadezko janaria dakagu, desberdindua, kuriosoa, eta bestalde batetik da topatzeko leku bat kontzertuen bat jartzen dugu, edo ekitaliak antolatzen ditugu, pues, idez mustxapelketa bat egin genuen, herriko gazteekin tal, da leku bat jende elkartzeko eta egoteko. Karta goizetan brantxak dakagu, tostada desberdinak, oso goxuak, egia esan sekulako arrakasta izaten nahi da herrian. Gero, ongo liateke, plater kombinatu aukerak. Eta gero, hirugarren bloke bezala izango genituzke eskuekin jatekoak, ez? Hamburguesak, bokatak. Bueno, eta jarraian oain, partekatzekoa den sekulako plater bat presatuko dizue gure Helene sukaldariak. Ikusiko duzue, adi egon! Gaurko platera San Tomas patatak izango dira. Plater honek patatak, arrautz saltza, txistorra saltza, gazta eta torrezno palomitak daramatza. Hasteko, patatak zuritu, mozu eta frikitzen dira. Plater honen izena San Tomas patatak, San Tomas egunetik ekarrita dago txistorra delako bere osagai nagusietako bat. Beraz, San Tomas egunerako gure omenaldi txiki bat izango litzake. Ondoren, txistorrarekin saltza bat egingo dugu, txistorra saltza egiteko, txistorra moztu eta uretan egosten da koipe zati gehiena galdu arte, ondoren sagardo pixka batekin amaitu eta nasketa hori birrindu egiten da, saltza lortu arte. Platera hau sarrera bat da. Jendeak normalean hartzen du bere maikidekin partekatzeko bere plater nagusia baino lehen. Arrautzan saltza egiteko, arrautzak frikitzen dira oliba olioan eta ondoren nata pixka batekin baita birrindu egiten dira. Horrela saltza bat lortzen da. Platera hau dator plater tradizional batetik patatak, arrautza eta txistorrarekin. Eta eman diogu toke pixkat modernizatuago bat gure markarekin. Gure plateretan osagaiek garrantzia handia dute. Kalitate ona, gertutasuna, eta hori jendeari asko gustatzen zaio.
ondoren irati gazta dado txikietan mozten dugu, eta azkenik torrezno palomitak egiteko txerriaren azal deshidratatua frijitu dugu. Harrera egia esan desente ona izan da. Plater berezia da, desberdina, eta jendeari kuriositatea sartzen zaio, beraz asko eskatzen da. Gure platera montatzeko lehenengo patata jartzen ditugu platerean, ondoren txistorra saltza, gero arrautzaren saltza, irati gazta, eta azkenik torrezno palomitak jartzen ditugu. Bueno, Joseba, ikusi duzu ze plater izugarria prestatu digun Helenek, San Tomas patata hauek bakizun un probatu? Hemen, Errenterian, Biteri kalean, biten. Laizter arte, agur! Haupa, kuadrilla, gur gau sustantzia egin berdu bazkaia, baina behaieke bai, Ze itxura, gozo. Bezarka da hondi bat, mila esker, eta urren arte. Gurian jarraitzeko hemen behar deuna da, behitu, hemen iguain, txerriki botatzen jungo naiz, eta bestaldein behar deuna da, beste tipulina, zuritzeko, zengo egia? Nahiko. Venga, bikain, oidek, berriro, txortena eta sustara kendu, lehendabizeko geruza kendu, eta hori bai sartai txikillo baten jarriko dugu. Zeatik hemen gero botako ditugu piperrak. Vale, haure martxan dakau, eta hemen jungo gea, txerreki txarraka. Bagoaz. Eta, 25 urte eta gero, berdin jarraitze aldezue. Bueno, berdin ez, azkenean. Aldatu aldataldiare bai pixkat edo... Bueno, bai, egon zen aldaketa bat, xurjole bezala fontak utzi zuen, zegoan emozio hori edo gogoiek, eta gero bere ordez sartu zen Mortx, Jon, gure laguna betidanik. Estupenda Jon zen jo zuen gitarra jolea, baina gure ekipa xurjolea, hor gabiltza ez. Eta gero, ez gabiltza berdin. Azkenean, 20 urtekin hasten zarenean ukazu dena tope, ez? Eta hitzekinen moduan, orain ezin da hola jarraitu, ez? Eta, beste garai batzuk ziren, eta baita ere, hiltzen gara gure gauzak egiten, gure parrandak eta dena, baina, beste modu batera, ez gainera, azkenean profesionalki bezala hiltzen zarenean, dokazu beste behar batzuk, bai edo ez derrigorrez ez egiteko orduan. Aldatu da, baina gure personalitatea eta gure izaera ez, pixka bat, hiltzeko modua bai, baina. Eta orduan lehenozai izango zen, no? Hain gazte, olako arrakastakin, leku batea jun, parranda giruan, aldi berian kontzertua, goltzaio, gio ezin etxea jun, ez da, A ber, gu daukagu pixka bat izan gara arraruak, Zeratik, gabatik horrekin egiten genuen beti, gu jodugu hasieratik asko estatu espainolean. Vale. Orduan, hasieratik egiten genuen bidaia kurrutira jun, eta beti egiten genuen lehen, jun eta torria egun berean. Bai, Gehan Sevillan jatxi, eta buelta. Egin duen kriston paliza, baina, ziren, gure furgoneta zen jai bat, kontinuo. Baina hori aldatu dugu, baina urte asko, egiten dugu lo bidaian dola. Eta ez gara, sekulak ditu kontzertua jodugun tokian parrandan. Beti, beste leku batea? Bidaian edo etxean etortzen ginean, ez? Euskal Herrian jotzen genuen, Bilbotik Agurainera joan eta Agurainen geltzen ginen tragoak, baina sekulan tokitan. Ez gara pixkat arraroak hortan. Eta kontzertuak gaur egun asko aldatu dira, desberdinak dira? Zuk komatzezun girua, jendia, ez da? Bueno, bai, aldatu dira, ez? Gaur egun beste musika mota bat dago fuerte, ez? Ez dena roka lehen bezala Euskal Herrian, ez? Beti, gari batean Euskal Herrian beti zen roka, punka, eta, orain sartu da musika, kaleko musika regetoia eta hori dena, eta ezberdina bai, eta publikoa ere ez da lehen bezala, ez? Lehen ikusten zenuen, jendia, estetikoki ezberdina baita, ez? Baina dago pixka bat, dena nasiagoa, eta, bakoitza ditu bere gauzak, ez? Epoka bakoitza, baina ni pixka nostalgia daukat baita, Eta, zer dut zaik gaur egune bai, leheno etxekia, jendia buru berra jarriko guan, kontzertu entzuten, gaur egun ze telefonuakin da grabatzen, da bestia, eta... Hori bai da gia, Bai, aldatu da, ez da? Eta ni izan naiz bat, askotan telefonoa erabildu dela, eta erabiltzen du dela, baina konturatu naiz, horrela ez dezelo disfrutatzen kontzertu bat, ez? Agian egon nintzen noen dela gutxi, Iron Maiden ikusten, talde favorito bat izan delako beti. Eta bai, saiatu nintzela, telefonoa ez zukitzen, ez? Disfrutatzea momentua, zetik azkenean, teknologia guztiarekin dena galtzen da baita, ez? Esentzia hori musika zuzeneko musika hori. Momentua bizitzeko hori, ez da? Eta azkenean grabatzen duzu gauz asko telefonoakin, edo saretara igotzeko, nota mateko, edo gordetzeko
aurrerago ikusteko, ez? Datorren Ez du balio, sekula ez da ikusten, horregatik. Bai. Eta gero, sekula ez da ikusten, o gaizki grabatuta dago, ez dakit zer daka. Hori da. Eta momentua goxatu berrian, hor Ni gaitza. badauka lagun bat ez dut esango nor, baina egizuela kamara batekin, baina bideokamara, ez telefonoekin. Garai batean ez den mobilak oraindik, baina kontzertu batean grabatzen, baina ematen zion grabatzeari besoa jaistelakoan. Eta gero berriro goraka egotzelakoan, gelditzen zuen, ez? Dana Patrikam grabatzen denbora guzti. Dena ikusi eta gero ez zegoela zer, claro, dena beltza. Dan aldean ziz. Hori da. Ai, ama. Eta, ze gustatu izan zaizue gehiago kontzertuak? Zekin leku handitan, kontzertu handik, holtza handitan, edo zuek izan zatea ziran beti bai gaztetxiak eta hola leku mitikotan, ez da, esatean bezala. Azkenean gu, lokal txikitan, gaztetxetan, hasi ginen, ez? Toki alternatibotan eta handi jarraitzen dugu, ez? Egian ez da lehen bezala, lehen asteburu ibiltzen ginela, baina orain saiatzen gara beti, gaztetxeak eten, zatik gu hortikatea gara baita, ez? Orduan, garrantzitsua da guretzat ere hori ez galtzea, ez? Toki horiek, reivindikatiboak eta gaina aukera ematu dutena, talde pilo hori aukera zuketenak agian sala batzutan jotzeko, ez? Eta gu bai, gustatzen zaigula pilo bat, igual, jaialdi erraldoi batean jotzea, baina baita ere berotasun hori dokazuna gaztetxe batean edo sala txiki batean ez duzu ino horkitzen, Eta desberdina da, no? Ez duzu horkitzen, ez? Bai, zerdi patxetan denak eta aurpegi horberekin hor jota fuego. Bueno, hemen, ingo duguna da beste tipulina hori jarri. Venga. Piperrentzako, botako dut hemen olio pixkat, eta bota horrea. Tipulina, bale? Venga. Labanakin hartu, eta horrea. Bueno, eta, nola dakazue? Udaberria pentsatzen dut, kontzertu mordo bat emango dituzuela, ez da? Azkengo 25 urte urren honekin, eta ez dakik goraka da egon da, no? Beti berdin jarraitu zuen da, ez tan gelditu zuena, o nola izan da? A ber, egia da, gu izakerat beti talde bat jo izan dugula pilo bat, ez? Eta deskanso gutxik ditugula. Hartzen ditugu urtean zehar 2-3 hilabete pixka bat jaisteko, eta gero berriro saitzen dugu, ez dugu paroi luzerik izan. Baina aurten eta aurreko urtean, batez ere 25 urte urrena hasi ginenean, pensatu genuen izango zela urte hori, eta ondaina pixka lasaiago, baina... Eta raka, goraka. Goraka, baita, tope baita, eta urtean baitu... Odolian ematezue eta zen gelditu, ez da? Bai, gustoko dugu, baina palizak ordo de baita, baina batez ere palizak furgonetarenak eta hola, ez? Zena ni bizkarretik beti giltzen ezela pixka gaizkita. Horlako viaje luziak eta junda etorri asteburu batean, zakit egin genuen bezala, Sevilla, Granada eta horlako gauzak ez zeran paliza. Eta esan deken bezala, leheno garai baten, estatu mailan, Espainia guztin asko jotze zen utela, urte hau 2026 ere bai horrela dator, asko ibiliko zate alde batetik bestea? Bai, Euskal Herrin gehiago, o nola dakazue lotuta? Ez, azken aldian, hemendik kanpo, ez, gehiago. Azkenean da baita ere, pixka begiratzen dugu, ez, pelmada ematea esate batelako, ez, asteburu jotzen, gertu, ez. Hitzen bazara Bilbon, eta horrengo asteburuan Bilboko beste herri batean, eta gero Iruñan, eta gero Donostin, ez. Azkenean pinta jendean ekatzen, orduan saiatzen gara pixka bat distribuzio hori ezberdina egiten, eta egiten dugu, zaindu pixka bat. Hori urtean arabera ikasitezu, hasieran dana ibaietan aurrea, eta dena aurrea. Eta bai ditugula, kontzertu pilo, azkenean, martxotik aurrera, hori da, dena a full. Eta nola moldatzen zate entsaioa egiteko? Astian behin, o ja danak buruz dazkizue eta gutxi egin behar dezue, o ja kontzertuak azte zeatenean ja entzaioik ez da egin behar, nola moldatzen zate? Hori galdera hona, ez, berez esatu berko genuke, hori bai. Baina bai egiten dugula, ez, biran ez gaudenean, geritzen gara gehiago. Azkenean geritzen gara 3 egun lokalean, ensaiatzeko, edo abestiak konposatzeko, ideiak nazteko, pixka bat dola. Eta gero ja biran gaudenean, geritzen gara, egun bat asko jota bi. Eta ez dugu egiten igual repertorio osoa egun batean bitan zatitu, ez? Azkenean dugazu martxa hartuta eta ere ez nekatzeko, ez? Burua ez nekatzeko baita ere. Preparatzen zate, sasoi hortako, eta gero orduan ja egurra eman, da aurrea, ez da? Hori da. Eta, adibidez, aurten emango dituzuen zuzeneko danak, antzekoak izango dira, abesti berdinak, jarraitzen dezu ritmo berdia abestiena, edo aldatzen juten zate. Eta aldatzen juten zate, zue goxatzeko gehiago, ikuste zue, hau honi ikutu hau emango zio, hau aldatu ingoia, hau... Saiatzen gara dena, gure eta publikoaren alde egiten, ez? Orduan saiatzen gara pixka bat kontzertua izateko dinamikoa, baina ere kriston egurrakin eta abesti ezberdinak eta jun aldatzen, ez? Egiten dugu 25 abestiko repertorio bat,
eta 2 hilabete zola aldatzen dugu 3-4 abesti, eta ordena baita ere pixka bat egiteko, ez hain pixua ez, urte guztia berdina izateko, matematikoki egiteko beti berdina, azkenean, ez duzu disfrutatzen nahi, orduan, saiatzen gara pixka bat aldatzen hori da. Bikain. Eta abesti hauek, bideoklipak, zer dazkazue, lehenokuak, edo guainde 25 hauek berrio bideoklipen bat indezue, edo... Bai, bueno, egin dugu 2 bideoklip eta bideolirik bat, ez? Eta 2 bideoklip izan dira, abesti oso mitikoak, ez? Otra noche, dela gure abesti... Oso mitikoa, oso. Argazta gehien duena, ez? Eta zezaten du, zure... Ez dakik guain zenmela bazkazun, o leheno bai, o zure... Gura soko, zezate zizuen letra horiek itezen dituzten ian. Ama eta aitonak eta... Ezatek, amaseaiak zezaten, ni. Letra horiek ez daki ustetzen batez, baina azkenean, bueno. Nire pena daukat, aita, ja, ditzen noen dela urte batzuk, baina pena hori daukat ikusi izana, pixka bat nolala, ondaz bizitzen, ez? Hori da, azkenean, horrekin nola, zu musikakin bai, musikakin ez, beti gora bera, eta pena hori dauka, izten noen dela ja urte mordo, eta, bueno, ikusi izana, ez? Baina, bueno, baina hortik ikusiko nago beste alde batetik, da ez da. Seguro baiet. Eta, Xabi, zei dute zaik ikusten bai bideoklipa indekena, berrilla, eh? Venga, bagoazen ikuste, elegante, eurra, bagoazen ikuste. Ai ama, oidekoi, oroitzapenak, krestatan ateatzen zaiteki. Egia da, bideoklip hori grabatzen, eduki gurera momentu batzu, ez? Hori, nostalgia hori ateatzen zaizuna, ez? Bai, ez da? Bai, eta grabatu genunan baita, zati, bizkan dago beste hori, noski, eta orduan estudioan egonean grabatzen, aterezitzaidan irri txiki hori, ez? Emoziozko irri hori, esaten, oin dela 25 urte grabatu nun hau, eta 25 urte ondoren berriz grabatzen, eta hor dago egurra ematen, ez, abesti hori. Egurra, baina egurra, kristona, abesti hori, bale, zuen holtza gainen, zuen kontzertutan entzun da, baina nun ez da entzun abesti hori. Ze festetan, ze jaietan, ze txosnetan, ze tabernatan, zenbat bier botako zen kantu hori. Eta gauza baita ere egin dute bertsio estilo musikal pio batean, ez duen entzun nuen, basatzidaten bat, hola, tekno antzeko batean ere, gero ere flamenko, estilo infinitutan, ez? Eta ze gustatu zaik gehiena, ze bertzio gustatu zaik gehiena? Gustatu bazaik baten bat, gustatu bazaik, eh? Bai, azkenean dena dute bere xarma, ez? A ber, guatzuko beto bestatzu baino, baina ja gauza, zure abesti bat norbaitek bertsionatzea, kriston indarra eta horia da zuetzat, ez? Hori da dutza jizu basaten, zerbait dezentia egin duzula, ez? Musika mundu honetan, edo, bueno, naiz eta musika gu xumeak izan jotzen, ez daukagu teknika brutal hori ez, gure akorde simpleekin egiten ditugu bestia, baina gogoekin eta bihotzez, ez orduan. Bihotzez, eta notatuitek hori. Eta hori mantentzea hor, guretzako da letxe ez. Ona. Bueno, hementxe, itzein da itzein, behitu hau zeitzura hartzen nahi dan. Bai, usaino moxue. Hoi da, geho ikusi zuen koipiare ateatzen nahi dala, geho ikusiko dugu iragatzio ez pixkat, koipo ikentzeko, baina nik uste hor fundamentua daula, eta gauza eharra. Eharra. Tortilla ingonin igonekin eharra. Eta txarretzen hori. Pure patata botako zio, baina ondo gehatukoek. Bueno, hau listo. Piperrak hemen martxan, energia pixkat emango ziot. Patatak ia egosita dazkau. Bueltan ningo dugu pure patata, piperra bukatu, hau ontzin jarri eta arrautza pregitu. Eta bitaten jungo gea, herriko ostatua. Ikusiko zue, gaztelun dago, eta bertan eundoko errezetak ititu. Guazen bertara. Apa, Joseba, Mai eta David gara. Orain, Gazteluko ostatua aurkeztuko dugu. Goazen barrura. Ni Donostin ezia izan naizen arren, guraso baiara hauetakoa ditut, eta David eta ni Donostin ezagutu ginen jatetxe batean lanen, eta horra hasi zen gure harremana. Ordurako Davidek 3 urte edo eramango ziztuen hemen, eta
Kataluniatik etorri zen, pixkat bere karrera profesionala sukaldaritzan sakontzeko. Nire aita komentatu ziten inguruko ostatuak izten ari zirela eta baten bat itxita zegoela eta iruditu zitzaidan Davidentza eta proposa izan zitekela hemen ostatu bat irekitzea. Bueno, era askotako platerak egiten ditu Davidek, baina bat errezeta tradizionaletan mugitzen da, bai Kataluniakoak eta bai bertakoak. Adibidez, tripakiak, mingaina, txerri hanka konjuakin eta olako platerak egiten ditu. Bueno, nik uste Davizen berezitasuna da, beti plater guztietan aurkituko dugula goxotasuna eta zaporea. Orokorrean bezeroak, herritarrak eta inguruko herritarrak dira, baita bisitariak, ez? Azkenean baiara oso lasai eta polita da, eta jende asko dator bisitan. Eta, bueno, batzuetan ere, euskaltegitik etortzen dira David eta bere lagunak. Euskaltegiko ikaskideak, gintza praktika saioak egitera etortzen dira ostatura. Behin ostatua ezagututa, sukaldera pasako gera, Davidek Kataluniako errezeta bat erakutsiko digulako. Gaurrengo dugun errezetak patata enmaskarada du izena. Kataluniako plater tipikoa da, Davizen herrian Bergan bere amonak askotan sukaldatzen zuena eta gaur zuentzako prestatuko duguna. Gaur erabiliko ditugun osagaiak izango dira baratxuria eta patata alde batetik, butifarra beltzaren barruko betegarria, hirugiar gordina eta hirugiar ondua. Bueno, lehenengo pausoa izango da hirugiarra salmueran uztea 24 orduz. Behin 24 ordu horiek pasatakoan aterako dugu, garbituko dugu eta ontziratuko dugu utxean. Behin utxean ontziratuta daukagunean, 36 ordu sukaldatuko dugu temperatura bajuan, 60 gradutan. Errezeta hau azkar egin daiteken errezeta bat da. Hirugiarra temperatura baxuan egin beharrean gordina egiten baduzue, 10 minututan egin daitekeen errezeta izan daiteke. Ondoren, hirugiar ondua zati txikitan zatituko dugu eta olio pixkatekin zartagira botako dugu. Grasa pixkat urtzen hasten denean, baratxuria txiki eginda, zartagira botako dugu dena ondo erregosi arte. Behin baratxuria grasarekin eta ondo erregosita dugunean, butifarraren betegarria botako diogu. Pixkanaka kozinatzen joango gera, kolorez aldatu arte, egosita dauzkagun patatei azala kendutakoan, zartagian dugunari gehituko diogu eta dena nahastuta pure moduko bat egingo dugu. Ikusten badegu lehorra gelditzen dela, patatak egosteko erabili dugun ura botako diogu guk nahi dugun konsistentzia auki arte. Olio pixkatekin zartaian eukiko dugu sokarrat moduko bat egin arte eta platerera aterako dugu. Butifarra beltza ez da oso erresa hemen lortzea, orduan nik animatzen zaituzte eta adibidez odolkiarekin probatzera. Bitartean beste aldetik, hirugiarra temperatura bajuan eginda daukagunez, atea ingo dugu eta 2 alitatik kozinatuko dugu eta gainean jarriko dugu apaingarri gisa. Hola, gure platera eginda geldituko da. Bueno, Joseba, hau da gure platera, hemen gaude Gazteluko ostatuan, etorri natuzunean dastatzera. Eskerrik asko eta agur! Gure arte! Aupa, bikote, eta bizka Katalunia, Ona, arra butifarra eta arra historia induen hauek bai. Mila esker lagunak, eta guaz, gure platera bukatzea. Hemen, inbiar deuna da, baitu, esan detena, honek, baitu, koipia botatzen egon da, eta bain ingotena da, iragatzi pixkat, hemen, harriko deu, soberako koipia kenduko jau, hemen inbiartena da, olioa jarri arrotza prakitzeko, eta zu pure patata ingozu. Vale. Hemen ingozuna da, baitu, azala kendu, vale? Berta botako jozu gurina, hau dena, esnia, hau dena, eta birringaioakin birrindu ondo, Egurra, ora, tope. Egurra. Eta, oida, sosito ez gaituko ibiliko, bale? Gatzare bai botako jo. Vale. Venga, ire kontu hori. Bueno, eta hor ikusiet, bai makila ekarritu zula bateria jotzeko, diskare bai, baina txistorra bai. Bai, etxeku, Esan dekena, ez da? Anaia ibiltzeko robradoren topea, ez da? Bai, ara ibiltzen da obradorean, aita, hasi zen, garai batean, Zenbagarren belauna, aita hasi zan. Bai. Zoa, zate bigarren belaunaldi, ja. Bai, hori da, ja urte pillo, Azkenean gu baita adin bat daukagu, baina hori, anaia ibiltzen da, hartu zuen erreleboa, eta ni laguntzen pixka bat, Ni ibiltzen naiz, furgonetakin bueltaka, errepartoak egiten, eta
Bueno, gustora. Ni Ia Josu musika jarri Aldaz, eta... o Xabi Aldaz, eta... Aldaz estekiak. Aldaz estekiak, ez da? Embutidos aldaz estekiak hori da. Vale. Eta hoi dana zitezue, herrian bertan itezue? Bai. Jarraituzu obradore berdinean? Bai, bueno ez, obradorea lehen zen arategian, garai batean. Vale, Gero, aita hil zenean dara, arategia itxi genuen, ez? Ni musikarekin nabilen bastante fuerte, Bai. eta erabaki nun hortik jarraitzea, ez? Dena postu egitea musikaregatik, eta naia geratu zen bestearekin. Eta egin zuna zen, geneukan bajera bat, ez? Metro pila batekin soberan, eta orduan obradorea montatu zuen, eta hortik hor jarraitzen du horrein dela 9 urte, hor ez, eta bueno, tope lan... Txistorra karri zue, ze estebete gehiago dituzue? Egitegu klasikoa, txistorra eta txorizua dulzia eta pikantea. Mina eta jazta. Horrekin eta, bueno, ja kontentu ez, dauka lagunarekin, gaur egun ez dela erreza ez, eta, bueno, aurrera ez egiten, egunero borroka egiten bizionekin ez. Eta zu jarraitzen duzu guain bai laguntza jozu gehiago nahiei, oibiltze zeare bai hor, edo... Bai, ni goizetan libre edukita, ibiltzen naiz hori, obradorean pixka laguntzen, edo baita ere furgonetakin banaketak egiten. Ni gustora, ez? Ni obradorea pereza gehiago bat egian, ez? Baina musikarekin jatzen... ez da? Ba, eta itxian da egitea, ni ohitutan az ja urte asko musikarekin, beti kanpoan, ez? Eta orduan, ibiltzen nahi guztelako banaketak egiten eta musika furgonetan jarrita, eta tira millas, eta jazta, ez? Zer entzuten de furgonetan uanian? Ba, denetatik, ire musika entzuten dek, ire musika hori ja... Ba, gutxi, Lelaneak usten dek. Azkenean, entzutu denetatik, noiz behinkalgia gartzet, baina gehien musika ezberdina, ez? Bueno, barrituta gelituko zineteke, ez? Nola egiten, ze musika entzuten duan. Bai, Bai. Entzu dezaket, musika klasikotik, elektronika musika, punka, metala, asko gustatzen zaite ere, jebila, ez? Denetatik. Reggaetona ezik, hori gai. Reggaetona ez tiok ematen. Oain dikan, oain goz. Pero ez, bueno, ez dakit, fanda jakin ez, bizi hondan azkenean... Nun bukatuko jaun, ez, baina bueno, gauza batzuk, egote ja, nahiko garri. Gatza botatzen zu ondoren, oantxe ja. Bai, bota ja gatza, bai. Hau kenduko egiten mendikan, haure bai, haunea. Oie, eta desente gatza hartze borrek, Bai. Bai, bota, patata xoxitua izatea eta ondo torte zaio gatza. Gero gazekile baldin bado, ne kulpa ez da. Bai, oidek, bueno, ello gehiagin bota, birrinduta gero, eta estatuko jau, eta ber puntuan da ikusiko dugu. Vale. Ni urra ez, honi orduen. Eman eurra, sartu barroaino, eta hemen eurra. Eta zuen ideia zer dek, zenbat urte gehiago jarraitzia, o jarraitu zue, bueno, aurten gua, bueno, momentukoa bizi behar da, ez da? Bai, hori da, azkenean ni gauza da, askotan pesatu dela, ostia, noiz arte hau, ez? Baita ere pesatu duzu, etorkizun batean, nola izan ditekeen musikaren mundua, nea gaur egun dela ezberdina dena, eta ez dakozula aseguratua biziontan ezer, naiz eta lan asko duki bain. Eta beti pesatu izan dut, nola jarraituko duan, ze izan behar den musikaz, baina azkenean ez dakizu zer gertu duen. Eta nire helburua da disfrutatzea, gauden momentuan, eta gero etortzen dienak etorriko dira, eta jazta. Bikain, ala inbiarda, egila esan ala inbiarda. Bai. Bueno, eman horrei urra, lasai asko, Ni hotxagatik, Eman, lasai, hemen da gau hau eta entzuten zaigu. Eta musika gabe ikustezea, musika gabe alko zenun bizi? Ba ez. Hori bestunean komentatzen lagun batekin, da esan nion, ni bakit, agian profesional bezala ez, edo kontzertu profesionalitza agian pixka zakarra gainditzea baina. Profesionalaiz. Bertatik bizi baiz, profesionalaiz. Bai, ni bai daukala argi, binkulatua bibiko nezela musikai, hil arte ez. Naiz eta ez jo asko edo, baina nire bateria beti dukiko dut etxean, prestatuta, nire lokala eta nire lagunak musikaz disfrutatzeko, hori ziur, baina. Ona. Bai, hori azkenian barruan eamatea, ez da? Odolian eamatea hori, ez da, Bai, hori ze dute, ez? Ni txiki-txikitatik hasi nintzen ja bateriakin, 4 urte nituela. Listokiko jau, bai. 4 urte nituela hasi nintzen ja amian etxen, montatzen bateriak, artuizko bateriak eta kajekin eta hola, eta hasi nintzen hor zaratateatzen eta molestatzen. Eta hor eskerozti, beti flipatzen musikaz, ez? Ia adibidez, kaja batzukin, da kartoi batzukin, izan albaek bateria, hemen ze, laulapiku jartzen baizkiat eta zehose joko guan zerbait? Bueno, hotxateatzen dugu, seguro, hori seguro. Hori seguro. Espezialitate hori badukagu hotxateatzen. Bai, guain prestatuko, a ber, hemen ingo jaten adek, puria jarri, i aurre harrein berdi gure bai errezetan. Gogotxu jamerdinik hauain. Ure patata bildurri gabe, venga, bota gainea. Bota, generua. Ona.
Bueno, adibidez. Beizan, nik esango jat, ez ezka gauza gutxi hemen, Desente gauza zezkau, Adibidez. Hemen judiatuko jau, ire bateria, berra. Hemen, etxegi jate. Txapa hotzateatzeko, hauek. Venga. Ba, hemen beste hauetatik zehose berdek. Kristala ez diak buskau, Bueno, eso emango diote, ya está. Maio, baina ez da buskau. Hemen Zehose gehiago berdek, zehose kopon, gehiago hemen. Esantzak, a ber, abeisak igual hau ere bai. Danetik jarriko ju hemen, Tokia badago, así que... Tokia badao, ez egin zehose gehiago berdeken, plateren bat. Igual nahiko, ya, Nahiko? Bai. Vale, gauza bat ingo ja, hau erretzia sartuko jo honea, baitu hemen gazta jarriko zio bildurri gabe. Gazta beti a tope. Earra indio gaurko hone bai, earra indio. Bueno, hau, listo, oso ondo. Bastar horrago barritu ingo zio pixkat, zatik, bastar txiki hortan patata erorieken eta bestelak ero erreitek. Bai. Jarriko ziotola, txukun. Haure bai, txukun. Fundamentuakin, Horrela, fundamentuakin, bai. Eta, hau, gainerretzea sartuko jo honea. Vale, hotzateatzeko ze, makila benetakoak hori bai, ezta? Bai. Aseratzen dago, gaur egun gaina dure plato mordo bat, soinu oso arraro datela, orduan. Hau da, txinparta batzeko ez. Ni gitarra joko jat. Emaio, gitarra. Emate maia joko ziot, Bueno, momentuko instrumentu guantxe proposatu dut eta... Improvisatzeko. Baina badaude horra astilta asko, zure hasiko zinanean txikitan eta gaur egun ikusten dia batzuk hor laukubokin jotzen eta kistonak preparatzen zikile, ez da? Joko zona dira, jendea nivel askok irikitzen da. Ni hasi nintzen berdina, baina, bueno, nire Walmarkin eta ero abesti pare jartzen, ez? 8 urtekin ataritzen bastante heavya, ez? Airo Maidenen nengo diskaltzen duenean, bari, esan, hau da nire musika, ez? Eta hartan nintzen aurikularra jarri eta gainetik jotzen, lau golpe, eta gero herriko jaietan, herriko berbenak eta ikusten, beti zolabiatuta, ez? Begiratzen hola bateriari eta esan duen, hau neria da. Ona. Eta hiri autodidakta izan naiz, hire kabuz ikasieko idana, edo ere bai klasek hartu dituko, norbaiten ondo nibiliaiz, edo nola moldatu haiz? Gehien bat autodidakta, ez? Beti beste batzut ikusten. Egon nintzen urte batean nola pixka bat klasetara juten, baina, ez du fundamenturik egin. Orduan esan dezaket bai autodidakta eta beti eduki dudala erreferentziak, ez? Eta zer Euskal Herriko musikan ere egon dira batzuk niretzako izan direla... Zein izan dira zure referentziak? Niretzako Borxa Zutagarren zitzenean, eta hola, gero Paulillo etxaiaken baita, Juanito Sangre Konen, ez, beste estilo bat esateagatik, pilo bat, ez, baina gehien bat Paulillo eta Borxa, ez, izan ziren, garai batean, hola. Ni gazte nintzenean. Bueno, lagun, hementxe, hau behotuta zekau, baina hori nahi diat gainerretzia ondo. Dantzan hasi berdik hor, gaztak, itxoingo jau, minutu pare bat, hoi dantzan hastia, zera gaur egun badator, eta bestela demorik ez dugu ematen. Bitarten dana ondo garbituko dugu, eta guantxe batoz, arautza prekituak iten hasiko naiz, eta platera eratuko dugu, minutu bat. Arrautza prehitua gauza eharra, Bikeine, bai. Venga, hola. Txistorra pixkatekin. Eurrakin. Patata batzuk, no? Txapelak entzeko mugua. Bueno, oie, martxan daude. Manijua hemen gainerretako... Eharra indigu gaurkoan bai. Eharra. Bueno, Xabi, urrengo kontzertua, nundazkao, nundik ibiliko zeate? Bueno, justo... Etzi daukagu, Gironan. Bai. Katalunian hor daukagu jaialdi bat, bonustra jaialdia. Eta hori izako da urrengoa. Eta gero urrengoa Euskal Herrian. Izako dela zuzena. Buelta eman ziaki, hau de artista. Trampa egin dikor. Venga, etorre honea. Barkatu ya, moztin diateta. Lasai. Hori eta urrengoa Euskal Herrien apiriak 18 baita ere, bonustra jaialdia Durangon. Vale, hori izako dira hemendik epe motzera dauzkagun kontzertuak. Eta gero ja, Espainian guztien kriston jaialdi pila daukagu, así que... Eta gero gelditu gabe. Eta sare sozialetan, nola, kaotiko bezala topatuko dugu? Bai, kaotiko ofizial edo lako zerbait, eta gero web horria uste du kaotiko.com dela. Bikain. Eskerrik asko, Xabi, etortzeatik, plazera handi bat, hemen pesil pixka bota, hone ire bai. Zatzeko hor toki, Aita gazetik, ezai despista hoi jose ba, ezai despista hau. Bueno, nahuzi, plazera handi bat, hone bat, eta zuen, mi esker horretatik, eta behitu
Gaur, guain Txukuna. inguzkian beste bi arrautza, Hola, bilontzako ze gaur. Gozaie, Jagor. gauzak.